Gaur arkeztu dute Donostian, Naturpolis argiak kaleratutako azken jolasa. Bertan izan dira Gipuzkoako Foru Aldundiko, Eusko Jaurlaritzako eta argiako ordezkariak. Arantza Egain argiako kideak ongi azaldu duenez, Naturpolis jokoaren xedea, aur eta gaztei ingurumena zaintzaren kontzientzia bultzatzea da. Naturpolis bai jolasa, ingurumena zaintzen ikasteko jolasa da. Bai jolas honen helburua, gure aur eta gazteek ingurumena ezagutu eta bere egoerari buruzko kontzientzia hartzea da. Honez gain, kutsaduraren aurka egiteko alternatibak eskatuz, txapelketa bat antelatu zuten eta irabazleak La Puebla de la Barcako Asa ikastolako Kaskamotz taldea izan dela jakitera eman dute ekitaldian. Kaskamotz taldea, Usue Ibañez, Eneko Iza, Itxaso Marañon eta Idagoikoetxeak osatzen dute. Beraien gelakide guztientzat, Naturpolis bana eta Sastarren baserrian egonaldia irabazi dute. Ohiko leku ez gain, argiako egoitzan eskuratu ahal izango da Naturpolis jokoa, 27 €.